Senide maiteok, egun ona eman diezagula jaunak. Igandeko meza santura prestatzen ari garenean, hausnerketarako unetxo bat dugu oraingoa. Gaurkoan, Frantziskok bereizketari edo diszernimentuari buruzko katekesiei amaiera ematen die. Laguntza espirituala aukeratzen du saio horien saila isteko. Ispiluari bakarka begiratzea argigarri izan daiteke norberak bere burua ezagutzeko. Baina ez beti. Egiazki laguntzen gaituen pertsonaren aurrean, gure barrena ateratzeak asko laguntzen du. Besteak konfiantza osoz, egia zale izanik, ispilu lana egiten badigu. Jainkoaren grazia gure izaeran beti ari da lanean. Hazi on baten antzera, gure naturaren lurrean erortzen bada, ernetzen da. Eta horretarako guk azaldu behar dugu gure barrena, ireki, eskaini, gure alderdi hauskorrak beldurgabe adieraztea ezinbesteko da jaunaren lana bermatzeko. Egoera horretan ahul, sentibera sumatzen gara, epaiaren aurrean beldurti, eta hori normala da. Bizitzaren bidaian lagun gaitzaken pertsona horri gure bihotza adieraztea oso lagungarri izan daiteke beti, Frantziskoren ustean. Eta bestearen presentzia ez da inola ere gureak diren erabakiak berak hartzeko, ez. Soilik guri laguntzea da bere lana. Izan ere, hauskortasun hori gure benetako aberastasuna da. Denok gara horretan aberats, gure izaera onartzen eta errespetatzen ikasi behar dugu. Zeren jaunari eskaintzen diogun bakoitzean, xamurtasun eta errukirako, maitasunerako gai egiten gaitu. Badira, ahul sentitzen ez diren pertsonak, gogorrak dira, diktadoreak, badira ordea, beraien mugak umilki onartzen dituzten pertsonak, eta horiek askoz ulerkorrago dira besteekiko. Ahultasunak gizakoi bilakatzen gaitu. Ez da batere kasualitatea, Jesusek basamortuan jasotzen duen lehen tentaldian, gosearekin zer ikusia duena, hauskortasun hori nola ala ekidin beharreko gaitz bat bezala etsaiak azaltzea. Jainkoaren izaera lortzeko oztopo bat bai litzan. Aitzitik, gure altxorrik preziatuena da. Izan ere, jainkoak bere antzeko izan gintezen, gure izaera azkeneraino partekatu nahi izan zuen. Begira dezagun gurutzea. Jainkoa gure hauskortasuneraino jaisten da. Begira dezagun, Belengo estalpeko sehaskatxoan, hain txiki izatera iristen delarik. Berak, gure ahultasuna partekatu zuen. Eta espiritual laguntzaileek, espirituarekiko otzana bada, hainbat gaizki ulertzea azalarazten laguntzen du. Larriak ere, gure buruaz dugun irudiaz eta jaunarekiko benetako hartu emanaz. Evangelioan Jesusek egindako hainbat elkarrizketa argitzaile eta askatzaile irakur daitezke. Pentsa dezagun adibidez. Samariar emakumearen saioan, Jesusen jakinduria eta xamurtasunean. Pentsa dezagun Zakeoren pasadizoan, emakume bekatariarekin, Nikodemorekin, edo Emausko ikasleekin. Jaunaren hurbiltzeko modua hola da beti. Jesusekin benetan topo egin duenak, ez dute inolako arazurik, berari bihotza irekia ahal izateko, beren hauskortasuna erakutsiz, beraien ezintasuna zauriak. Honela, beraien partekatzea, salbamen esperientzia bilakatzen da. Askatasun osoz hartutako barkamenaren ondorioa. Besteari, gure baitan bizitakoa edo bilatzen ari garena kontatzea
oso argigarria da. Bertan bueltaka asaldatzen gaituzten hainbat pensamentu edo zurrunbiloan dauden irudipenak azalera ateratzen ditu. Eta hori sanoa da. Zenbat aldiz, une ilunetan holako pensamenduak ditugu. Dena gaizki egin dut, ez dut ezer balio, inork ez nau ulertzen, ez dut inoiz lortuko, porrota ezinbestekoa da. Pentsaera gezurti eta pozoitsu horiei, bestearekin partekatzen direnean, mozorroa erortzen zaie. Eta orduan bai, jaunak maitatuak eta estimatuak sentitzen gara. Garenak, garelako. Beraren gandik hainbat gauza on egiteko gai. Harriduraz gauzak modu ezberdinean ikusi eta aurkitzen ditugu. Eta betidanik ontasun zantzuak hor zirela jabetzen gara. Egia da, gure ahultasuna bestearekin partekatu dezakegu, bizitzan laguntzen gaituen pertsonarekin. Eta hori maisu espirituala dugu. Sekularra izan ala apaiza, esan dezaiokegu, araz zer gertatzen zaidan. Gizara jo bat naiz, hau gertatzen zait. Eta besteak, bai, halakoak denoi gertatzen zaizkigu. Honek laguntzen gaitu ongi argitzen, pentsaera oker horiek zein dituzten beraien erroak, eta hola modu egokian gaindi ditzakegun. Laguntza lana egiten duenak, ez du jainkoa ordezkatzen, ez du bere lana egiten, baizik eta bere alboan doa, eta bihotzean sortzen zaiona irakurtzen laguntzen dio. Afrikan dioten bezala, azkar joan nahi baduzu, zoaz bakarrik. Urrun joan nahi baduzu, zoaz elkarrekin. Zoaz lagunduta, zoaz zure jendearekin. Honek du garrantzia. Gu ongi ezagutzen gaituen norbaitek laguntzea, hori da laguntza espirituala. Elkartasun mota hau emankorra da. Biak semetasun eta senidetasun espirituala bizi izan bai dute. Jainkoaren seme garela dakigu, elkarren anai arreba garela bizi izan dugunean. Argatik ezinbesteko da, bidean doan komunitate baten partaide izatea. Jaunak, hola egiteko indarra eman diezagula. Bake eta on.